Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Merkataritza Ganberak lan jardunaldi bat antolatu dute Bizkaiko 100 enpresa txiki eta ertainekin Mexikon dauden negozio eta inbertsio aukerak azaltzeko. Topaketa honetan parte hartu dute Imanol Pradales ekonomia sustatzeko diputatuak, Jose Angel Corres Bilboko Merkataritza Ganberako presidenteak, Iñaki Azua Bilbon Mexikok daukan ohorezko kontsulak eta herrialde astekan zenbait esarpen bizipen dituzten enpresariek. Lan jardunaldi hau ospatu da Bizkaiko Foru Aldundiak Bilboko merkataritzaren laguntzarekin jada antolatzen ari den enpresa misio berria aurkezteko, datorren urteko martxoan hasiko den bidaia hain zuzen ere. Bidaia horretan 30 bat enpresek parte hartzea aurre ikusten da. Beste zenbaitetan gertatu bezala, enpresa misio hau Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaiko ete txikienen eta pertsona autonomoen nazioartekotzea laguntzeko abian jarritako estrategiaren barnean lekutzen da.